Imaginazazue musika gabeko mundu bat. Beethoven, Mozart eta beste konpositore handien musika ez litzateke existituko eta ondorioz gaurko musika ez da ere. Musika idazteko modu baten asmakuntzari esker, denboran zehar sortu izan den musika ezagutu dugu. Eta musika idazteko sistema hori, noiz sortu zen? Jakiteko denboran zehar 1000 urte baino gehiago atzeratu beharko dugu. Erdi Aroara bidaiatuko dugu hain zuzen ere. Erdi Aroko musika mota importanteena kantu gregoriarra zen. Monastegietan bizi ziren monjeak kantu horiek buruz ikasten zituzten. Eta horiek idazteko modurik ez zegoenez, ahoz aho transmititzen ziren. Orduan, monje horiek kantu gregoriarra asmatu zuten? Ez. Gira. Europa kristaua zen, baina naiz eta denek jainko berdina euki, herri bakoitzak otoitz egiteko modu propioa zuen. Hori dela eta, 6. mende inguruan, Gregorio Lehenengoak, aita santuak, otoitz egiteko kantu guzti horiek bildu zituen. Era horretan, Europa osoko herri denek modu berean otoitz egingo zuten. Kantu bilduma horrek erraldoia izan behar zuen, ezta? Eta gogoratu gainera, inork ez duela asmatu oraindik musika idazteko modurik. Gogoratzen duzuen nola esan dugun kantuak buruz ikasten zituztela? Buruz eta bikain ikasi behar zituzten. Idatzita zegoen gauza bakarra testua zen, baina ez musika. Musika irakasteaz arduratzen zen monjeak esku keinuen bidez egiten zuen. Halere, metodo hori etzen batere ona eta musika idazteko sistema baten beharra agertu zen. Berrehun urte aurrerago, Karlomagno enperadoreak kantu gregoriarraren idazketa agindu zuen. Hortaz, 9. mendean musika idazteko lehenengo probak egin ziren. Proba horiek neumak izan ziren. Aurrean dugun 1200 urteko liburu honetan, neuma horiek ikus ditzakegu. Testua latinez idatzita dago eta melodiaren norabidea lerro batzuk markatzen dute. Lerro txoriek neumak dira. Baina egia esan, lerro horiek ez dituzte pista handirik ematen, ez da? Melodia ez badugu ezagutzen, nola abestuko ditugu? Beraz, neumak baliagarriak dira, baldin eta melodia ezagutzen dugun.